Ura, oinarrizko elementua gure bizitzan. Gure planetan dagoen ur guztiaren 3% besterik ez da ur geza. Baina munduko ibaien gehiengo handi bat dago mehatxupean. Itsasoko ur lurruna, barnealdera haizearen laguntzaz iristen da. Lainoetan dago gure erreka eta ibaiek daramaten ura. Euritantak eta elur malutak ur gezaren iturri. Ur gezak egiten duen bidaia luzea mendietan hasten da. Hemen, erreka bihurtuko diren iturburu txiki ezberdinak sortzen dira, hainbat kilometrotan zehar bidaiatu eta itsasoratu arte. Deba ibaiak Leintz Gatzagan du bere sorburua, Elgea mendian, Hiru Erreketa izeneko lekuan. Ibilbidean zehar, Arantzazu, Urkulu, Aramaio, Angiozar eta Ubera errekak gehitzen zaizkio. Kalitate handiko ura daramaten errekak dira hauek. Likido preziatu hau bizitzaz beteta dago. Errekek beraien ibilbide osoan zeharkatzen duten paisaia modu gogorrean igatzen eta eraldatzen dute. Itsasora hurbiltzen den heinean, ibaiaren abiadura motelagoa da, eta urak dakartzan sedimentuak ibaiaren ibilbidearen azken zatian eta itsasondoan jalkitzen ditu. Hirurogei kilometro inguruko ibilaldia egin eta gero, Deba herrian itsasoratzen da. Betidanik gure inguruko erreka eta ibaiek erabilera asko izan dituzte, ura edateko, bainuak hartzeko edota arrantzarako adibidez. Urak baserriaren ekonomian izugarrizko garrantzia izan du, batez ere erroten bidez. Errotetarako presak eraikiten ziren lehenengo, gero kanalak edo malatuak, eta errota inguruan bertan alako handapara edo deposito bat. Energia hidrauliko horren bitartez, badakigu errotetan harriak egoten zirela, bi harri, eta handik alea erorten zen harri artera, eta harrian xehetu edo, lehen esan dugu bezala, egoeten zen.
herri guztietan egoten ziren, 2, 3, 4 edo errota gehiago, oinaten bertan hemen, 30 errota egon izan dira historian zehar. Eta errotakin batea, ura badakigu erabili izan dela industrian ere, Burdinoletan, edo Debagoienan badalako beste kasu berezi bat, galtzaga dagoen, dorletan, dorlak eta erabiltzeko ur sistema eta alako kurpi handi bat. Eta hori ere, uraren bitartez, eragite zitzaion horri. Burdinolek bere biziko garrantzia izan zuten Euskal Herria industrializatzeko bidean. 13. mendealdera, burdingintzan berrikuntzan nabarmen bat eman zen. Zeharrolak sortu ziren, hau da, ibaietako uraz baliatzen ziren burdinolak. Uraren indarraz, gurpil bat mugiarazten zen, eta aldi berean, gurpil honek mailu handi bat bultzatzen zuen burdin masa nahi zuten moduan lantzeko. Era horretan, olagizonen nekea arindu eta lanaren errendimendua handitu zen. Deba ibaia aproposa izan zen garai batean merkantziak ibaian zehar txalupaz garraiatzeko. Hau, gure ibaiaren ezaugarri garrantzizko bat izan zen. Erabilera hori, gaur egun bitxia iruditzen bazaigu ere, ibaiek eskaintzen zuten beste erabilpen bat besterik ez zen. Aspaldiko garaian ere, Debagoiena oso garrantzitua izan zen. Hemengo herriak oso presentatu den, ez bakarrik ingurutan, baizik eta munduan zehar ere bai. Nola eramaten zuten? Hemengo merkatuko nolabait tresneria eta horrela. Badakigu hor, Elgoibar ondoan altzola, lehengo ibai kai bat, puerto fluvial deitutako bat oso garrantzitsua zela, ibaia da, baina 12 kilometrotan mandoak eramaten zutena, gero txalupaz eramaten zuten, ala edo gailupa zeizena. Txalupak, estu xamarrak, baina luzeak, igual 6 metrokoak, garai hartarako nahiko luzeak ibaian ibiltzeko. Debaraino, han itxasontzia handietan sartzeko. Esan genezake, movimentua oso aberatsa zela, merkataritza ere oso aberatsa zelako, eta merkatariak han inguruan zebiltzelako. Provintzia guztiko merkataria, baina batez ere, adibidez, Debagoienakoak, han presentzia handia zeukatelan. 60. hamarkadan hasitako industrializazioaren ondorioz, Deba ibaia Europako ibai kutsatuenetakoa izan da. Debagoieneko industria gehiena errekaren inguruan eraiki zen, ura produkzio prozesurako eta energia sortzeko erabiliz. Adibide esanguratsua da, aurreko mendearen hasieran Arrasateko Union Cerrajerak Araotzen uren kanalizazioen bidez eta ur saltoak sortuz, turbinetan argindarraren sorkuntza martxan jarri izana. Horrez gain, inolako kontrolik gabe, lantegi eta etxeetan sortutako hondakin eta urzikinak zuzenean ibaira isurtzen ziren. Urteak igaro ahala, populazioaren hazkuntza handia gertatu zen ibarrean. Deba ibaiaren bide naturalaren inguruan eraikitako azpiegitura, kanalizazio eta babes eta bideratze lanek ibaiertzeko landaretzan izugarrizko eragin kaltegarria sortu eta gure erreka ito zuten bere ibilbideko zati askotan zehar. Hondakinen isurketa masiboak, azpiegituren eraikuntzek eta jendearen errekara zaborrak botatzeko ohitura txarrek izugarrizko kalteak sortu zituzten Deba ibaiaren egoera ekologikoan. Eta uraren kalitate txar horrek jendearen bizi kalitatean ere eragin zuzena izan zuen. Administrazio publikoei dagokienez, lehenengo erronka
etxeetako ur zikinak kolektoreetan biltzea izan zen, eta hurrengoa araztegiak eraikitzea eta bertan herrietako ur zikinak garbitzea. Arrasaten kokatzen den Epele araztegia 2012ko ekainean eraiki zen, eta Mekolaldeko araztegiarekin batera ur zikinen 100% garbitzea dute helburu nagusi, baina horretarako herrietako ur zikinen bilketa sistema hobetzea eta kontrolikabeko ur zikinen isurketak desagerraraztea ezinbestekoa da. Epeleko araztegia da, urtero depuratzen gabitzela 2,5 milioi metro kubiko horrek errekan bukatuko legie bestela depura barek. Ur zikin horrei, kentzen dut zau, urtean 200.000 bat kilo sabor, eta 2,5 milioi kilo loi deshidratau, azken finean dela ur zikinaik kendu jako solido kopurua o zikin kopurua. Ur garbiagoen ondorioz, ibai ekosistema berreskuratzen joan da. Gero eta arrain, karramarro eta hegazti gehiago ikusten ditugu Debaibaian eta bere ibaiadarretan. Txorien artean, ur kalitate onaren seinale, Ur Zozoa eta Martin Arrantzalea ditugu. Ur Zozoa urpean igeri eginez elikatzen da. Martin Arrantzaleak ordea, uretan murgildu zarrapatzen ditu bere neurrirako aproposak diren arraintxoak. Debagoieneko erreketan, karramarro autoktonoa kontserbazio egoera oso larrian dago, eta ez da espezie inbaditzaldia den karramarro amerikarragatik bakarrik izan. Baita Debaibaiak jasan duen egoera ekologiko txarraren ondorioz ere. Arrainen kasuan ere antzeko zerbait gertatzen da. Orain dela gutxira arte, ibai buruetan bakarrik kontserbatzen ziren arrain gutxi batzuk. Orain ordea, erreketako ura garbiagoa denez, beherago ere aurkitzen ditugu. Hau, uraren kalitate onaren adierazgarri zuzena da. Azken urteotan, naiz eta Deba ibaiko uraren kalitatea nabarmen handitu den, eta bertako animalia eta landareen egoera pixkanaka hobetuz joan den, ibai nagusiaren ibaiertzeko basoaren egoerak oso kaskarra izaten jarraitzen du. Kasu askotan erabat desagertua dago, eta kasurik onenetan landaretza urria eta dibertsitate gutxikoa aurkitzen dugu. Horrez gain, beste arazo larri bat sortu zaigu, landare espezie inbaditzaileak. Hauek, erreketako ekosistemaren biodibertsitatean eta egituran izugarrizko kalteak eragiten dituzte. Arazo honi aurre egiteko, espezie inbaditzaile hauek errotik kentzea ezinbestekoa da. Azken urteotan, Debaibaiko eta bere erreka bazterretako zikinkeria garbitzen herritarrek hartu dute parte. Ekintza honek eragin positiboa izan du ibai ekosisteman eta batez ere biztanleriaren kontzientziazioan. Guztion artean,
ibai garbi bat zaborrik eta isurketarik gabe mantenduz, estolderiatik ur zikinik ez botaz, herrietako ur zikinen bilketa sistema hobetuz eta abar, aurrera pauso handia emango dugu. Uraren kalitatea ez baita, araztegien eta kolektoreen kontua bakarrik. Lurreko bizitza guztia ur gezaren menpe dago. Gure erreka eta ibaiek mendi eta haranak igatzen dituzte, eta ibilbidean zehar ur gezarekin batera, harriak, lurrak eta buztinak ere garraiatzen dituzte itsasoraino. Itsasoak garbi oparitu diguna, eskerronez, egoera ahalik eta onenean bueltatzea gure ezinbesteko ardura da. Izan ere, itsasoari bueltatzen diogun uraren kalitateak, gure planetaren eta bere bizitzaren iraupenean eragin zuzena izango du.